Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzule guztiei, baina gaur barkai guzue, baina gaur bereziki Lapurdi, Baxenafarroa eta Zuberoako entzulei. Greba eguna da gaur Ipar Euskal Herrian. 4 sindikatuk eta 4 gazte erakundeek deitua. Goizean manifestazio egin dute Baionako suprefetuaren aurrean. Soldatak, pentsioak, gizarte laguntzak eta bizi eta ikasketa baldintzak hobetzeko. 100 lagun elkartu dira eta sektore ugari mobilizatu dira CGT, FO, FSU, Solidex 74 eta LAB sindikatuek antolatutako greba egunean. Zer egingo diogu bakure sistrina, ez badago heroiek eta heroientzako egina, Emiliano Zapata, traje eta korbata, jaurlaritzako nekazal sailburua data, Maradona aurkitxoan uzten. Ez da Euskal Herriko greba bakarra, atzuekin zioten grebari Amazonen trapagarango logistika zentroko langilek. LAB sindikatuaren arabera, bertako langileen 100% egin zuen greba atzo. Amazonek zukutzen gaitu, hitzarmen baten alde, irakurtziteken pankartetan. Soldatak KPI-aren arabera eguneratzea edo asteburuko lana mugatzea izan dira aldarrikapenak, besteak beste. Eta greba eguna datoz Nafarroan, 3 eguneko greba urriaren 24tik 26ra deitu dute Nafarroako zaharretxeetan. ELA, UGT eta LAB sindikatuek antolatu dute lan hitzarmenaren negoziazioen blokeoa salatzeko. Gurpildun alkia bultzatzen, laua ere bezala bizitza horrela. Historikoki greba egun potoloa izan da urriaren 18a, 2019an Kataluniako greba orokorra egin zuten. Antolakuntzan nahiko berezia izan zen. Intersindikal CSC eta Kataluniako Intersindikal Alternatiba sindikatuek deitu zuten. Prozes delakoaren lider politiko eta sozialen aurkako epaiaren aurka protesta egiteko. Baina, Espainiar estatuan debekatuta dago arrazoi politikoengatik grebak egitea. Eta beraz, langileen eskubiden alde eta lanbide arteko gutxineko soldata 1.200 eurora igotzea eskatzea izan zen arrazoi formala. Hala ere, leloa, pels drets y les libertats izan zen. Gainera, egun hartan bertan askatasun martxak Bartzelonara iritsi ziren eta Kataluniar independentismoaren aurkako auziaren sententzien kontrako manifestazio erraldoia egin zen. De rius i de muntanyes ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Eta gaurko egunez, duela 10 urte, 2012ko urriaren 18an, Grezian 2 urtean deitutako 20. greba orokorra egin zuten. 10.000 pertsona Atenaseko erdigunera atera ziren. Antoni Samaras kontserbadorea buru zuen koalizio gobernuak onartutako austeritate neurrien aurka protesta egiteko. 100 lagunetik gora atxilotu zituen poliziak eta egun hartako protestetan 75 urteko gizon bat hil zuten. Murrizketa neurrien aurkako urteko 5. greba orokorra izan zen. Historikoak izan ziren 2010 eta 2012 bitarteko Greziako elkarretaratzeak eta testuinguru politikoan eragina izan zuten. Azken finean, greba batzuek erakutsi digute historia aldatu egin daitekela. 2018ko martxoaren 8ko grebak bezala, adibidez, historikoa izan zen.
Gure ahotsen indarraz jabetu ginen eta egunak aurreikuspen guztiak gainditu zituen. Euskal Herrian ez ezik mundu mailako mugimendu bat izan zen. Elkarretaratzeak egin zituzten Euskal Herriko puntu askotan. Bilbon adibidez, 60.000 emakume elkartu ziren. Izango naiz hemen ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure... Oraindik hilek tente jartzen zaizkit urte hartako irudiak ikusten ditudanean, eta begiak umeltzen zaizkit urtero martxoaren 8an gure inguruko txoko askotan manifestazioak ikusten ditudanean. Euskal Herrian oso grebazaleak omen gara. Jon Laseras ekonomia politikoko irakasleak Luis Rodriguezekin batera ikerketa bat argitaratu zuen pasaten urtean London School of Economics Unibertsitateko British Journal of Industrial Relations aldizkarian. Bertan, Euskal sindikalgintzaren azken 20 urteak aztertu zituzten, eta ondorioa garbia da. Greba kopuruan, Europako lehen postuan gaude. Gauza txikien asamblada azteko garunen greba luziontan eskirolak izango gara esfidutako itzerrendarekin sortu azkantan. Hala ere uste dut greba gehiago egin beharko genituzke dela. Gaur, pertsonen salerosketaren aurkako Europaren eguna da. Emakundek argitaratutako datuen arabera estimatu dute 1968 eta 2008 emakume artean aritzen direla prostituzioan Euskadin. Gehienak atzerritarrak. Azken ikerketaren arabera 9,5 eta 9,18 salerosketaren biktima izateko zantzuak dituzte, baina zaila da delitu hori antzematea. Nazio Batuen eta Europar Batasunaren datuen arabera, mundu osoan atzemandako salerosketaren biktimen 71% emakumeak eta neskatuak dira. Beldurra ematen duten datuak dira, baina guk aur beldurrari beste leku batetik helduko diogu. Beldurrola ekimena ezagutuko dugu. Eta kooperatibismo feminista topaketak ere ezagutuko ditugu Farapi kooperatibaren eskutik. Eta Zarramarra saioko pertsona bihurriak ezagutuko ditugu. Laister izango ditugu gurean. Urriak 18 ditu gaur. Eta aste artea da ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok txintxarriman edo Julen Goikoetxe barbegozo arratsaldean. Baita zuei ere. Kamiseta baino gorri hau, Hombre, lotxarez egin dauzu eta. Txuri du alkondara. Aurpegia ez da zurbil. Ez dare moreno ere, baino neko kolorena dauka, bai. Goiuri ez Zarandi, arratsaldean. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 452 du, arratsaldeak 4:13 minutu, urriak 18. Eta hemen 3, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko pres. Naiz irratian zarete, bigarren kafean ongi etorri. Lauak eta 14 oraintxe zuzenean naiz irratian, bagoaz saioa abiatzera.
bertan postari iritsi da gure estudiora eta lan ederraue helarazi digu. Move, Inigo Ruiz de Gordejuela, Alberto Arteta, Javier Cayen eta Borja Barruetak osatzen duten lan zoragarri hau. Eta bertatik, 8 abestik osatzen duten lana, Millennial Fanfare aukeratu dugu. Gordejuela berak egindako kantua. Eta esango nuke, maite duten tarte honi hasiera emateko eta gero beste bat botako du lasai, maite duela horrelako pariak jasotzea eta horrelako disko gozoak gurera heltzea, postarian sorpresa hauek asko maite ditut. Julen Goikoetxea, zein da zure maite duta? Tira, zu musika jarri duzu izpide eta nik ere nolabait ere musikarekin jarraituko dut. Askotan aritzen gara ez, musika kontzertuetan, jaialdietan, herrietako festetako kontzertuetan, beti talde berdina dabiltzala bueltaka ez, euskal eszena behintzat, antzeko taldeak izaten direla, hiri handietako jaietako kontzertuetan, Euskal Herrian egiten diren jaialdi ezberdinetan, eta gaur justu, abenduaren 17an, Atarrabian egingo den Atortxu Rock jaialdiaren kartela ezagutarazi dute, guztira 17 talde izango dira holtzan, eta hoietatik 9 taldek, erdiak, baino gehiago erdiak, lehen aldiz izango dira Atortxu Rocken. Eta gaurkoan hori da, nire maite dudala, horrelako jaialdiek, talde berriak edo behintzat lehen, behin ere horrelako jaialdi batean aritu ez direnei, atea irekitzea. Eta nik uste dut, bide horretan, Euskal Eszenak izen berriak erantziko dizkiola bere zerrendari, eta betiko talde hoiek entzuten ibili beharrean, jendearentzat ere talde berriak ezagutzeko aukera izan litekela. Goiuri ez izarandia. Nik maite dut? Zein da zure maite duta galdetu dar nion, baino. Zertarako. Zertarako. Ekonomizatu behar dugu. Noski. Gauz asko dauzkegu lagor kontatzeko bigarren kafean. Nik maite dut, eta Inigo kontatu horretik nik kontatuko dut hasi naizela. Lotxagabe izango aiz ba. Ez, baina ez dakizu zer kontatuko da. Dos. Ez, ikastaro, ez da ikastara, baina polikiroldegian, Tolosako kiroldegian izena eman dut, zaiklineko klaseetan. Eta klaseak bukatu eta gero etxera itzule behar dut noski afaltzeko eta talo egiteko. Eta bidean, ez dakit oso ondo nola azaldu, baina esango nuke kiroldegian eretxetik nahiko urruti dagoela. Tolosako kiroldegia dagoelako, Tolosako erdigunetik Eta orduan... Barkatu, niko goiak esango lukeen bezala, edo esan zuen bezala, zu bazara jaio den auzoan edo inguruan bizi nahi duen privilegiatu horietakoa. Orduan, kiroldegia urrun xamar geratzen zaizu. Bai, sentitzen duteneko goia. Eta kiroldegia urruti xamar dago. 20 minutu enez. Bai, eta orduan, horrela esan da agian, zagiten zulek pentsatuko dute, hori ez da ezer, edo herri txiki batean bizi direnek pentsatuko dute, 20 minutu pila bada, leku batetik bezala joteko. Gazte izen, edo Bilbon, edo Iruñan, edo Donostian, ez dakit, edo Baionan bizi den norbaitentzat 20 minutuak kaso ez da inbeste. Bai. Herri horten batean 20 minutu, urrun xamare egiten zen. Bai. Eta herri txiki batean zer esanik. Gauza bat, herri txiki baten 20 minututan herria zeharkatzek alde batea eta bestera. Urrungo herrira iritsi. Bai, eskualde zaldatu ere ingo zenuke 20 minututan. Kasi, bai. Itxegin dezaket. Barkatu ez. Maite dut klasetik atera eta etxerako bidean dituan 20 minutu horiek maite ditut. Ze oinez bueltatzen naiz eta asko gustatzen zaizkit, nik uste dut bat nagoelako oso motibatuta kirola egin berri dudalako, eta bakarri joaten naizelako eta lasai eta hemen azkenen egunero jende mordoa elkartzen gara eta zuen aurpegiak aguantatu behar ditut. Beraz, gero, bakarrik egote hori gustatzen zait. Tardun, maite ditut 20 minutu horiek.
Maite eta ederra izan ziteken, gurekin sartu gabe. Azken esaldi hori gabe, askoz politiagoa zen, tira. Ni empatiatik ari nintzen, nik hori ulertzen dut, ez oso lan soziala dugu, jende asko dabil hemen, entrevistatu datoz, postaria dator goizean, edo bisitan dator jendea, laborategi hontan gauza asko gertatzen dira, eta tarteka bakarra de horiek eskertzen direla. Baina, inorrekin sartu beharrik etzegoen, egia esan. Xarba, puntu bat emateko. Banik motz-motzean bestea, hau nogenen Nora Jarri eta Turraren giroa datorkit. Eta baita Julen Goikoetxeari ere, uztaia osoa pasa genuen, Antzurriolako naizen txoko hartan... Edalkadak eman eta eman. Bai, izarria botatzen genuen, bai. Bagor, sentitu naiz momentu batean, Turreko kontakizuna egiten bagonde bezala, ze Goiurik aipatu dizuen, cycling klase hauek jasotzen ari dela, eskola hauek jasotzen ari dela, eta gaur etorri hemen batioen kontzeptuarekin bueltaka, eta bueno, ziklismoaren zale zaretenok, entzungo zen eguten inoiz, batioekin gaur egungo prestakuntza modernoan, eta bereziki ziklismoa, batioak gora, eta batioak bera, eta batioak kiloko, eta konturatu nahi zen, ari ginen, Julen eta Bio Goiurirekin batioi buruz, ziklismoari buruz izketan, pentsatu dut, urran urtean, Turrerako solaskidea badugu, Julen. Dudari gabe. Egizuen niri Turretik interesatzen zaidan gauza bakarra erorikoak direla, beraz. Horiek komentatzera jogonez. Azken esaldian, maite dut guztiak zapuztu behar. Dana. Uxida. Horrelaxe, gaur ez dugu etapari kontatuko, ziklistak nahiko atxeden giroan dira, naiz eta orain Julenek datu guztiak buruan dituela esango diten. Oraindik aste hontan izango da klasikoren bat hor lehiatzeko edo grabeleko lasterketaren bat edo... Lankauin eta oraindik badabiltza. Lankauin badabiltza. Gaur amaitu dela uste dut, beraz badabiltza. Lankauiko Turra joku asko eman izan digu, Badakizu nork irabazi duen. Saidazu mesedez. Movistar taldeko ziklista batek. Atera kontuak. Iban Sosa. Iban Ramiro Sosa, ez? Ramiro Sosa, hori da. Aspaldi ez gabe zebilen gizajo, Taldea bezala. Aizue, bigarren kafea da eta gu kafera bueltan etorriko gara, bestela kafea beharrean gatz mineralekin hasiko gara, eta hori ez da gure estiloa. Gaur behintzat beste batzutan izaten da. Beraz, ongitorri guzti bigarren kafera, hau abiatzeko moduan bagara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratxaleko 4:22 eta orain, martxa hartu beharra daukagu, gauza serioetan murgildu beharra daukagu, eta gaur aurreratu dizkizu egun eduki mordoa ere, banan eta poliki aurkezten joan beharra daukagu. Eta aurkezpen lanetarako aukeratu beharko dugu, kantu egokiren bat. Hau adibidez. Duela 50 urte, 17 emakume ezkonberri elkartu egin ziren euren independentzia ekonomikoa lortzeko asmoz. Auzo Lagun izeneko kooperatiba bat sortu zuten. Lanaldi partzialean hasi ziren lanean, familia bizitza eta lan bizitza uztartzeko moduan, eta kontziliazio terminoa oraindik sortu gabe zegoen garaian, horixe lortu zuten. 50 urte pasa dira, eta 17 izatetik 13.000 langile izatera pasa dira, non 95% emakumeak diren. Kafe utza minak. Baina 60ko hamarkadan bezala, auzolan rara abiz bat da oraindik. Izan ere, naiz eta beste enpresa ereduekin alderotuz gero, kooperatibismoan genero arrakala txikiagoa den, sektore industrialeko kooperatibak oso elkarte maskulinizatuak dira oraindik. Berdintasunerako bide horretan, hausnarketak ezinbestekoak dira, eta horregatik antolatu dute kooperatibismo feminista topaketa. Baina zer da kooperatibismo feminista? Edo, izan daiteke kooperatibismoa feminista gaur egungo ereduan? Galdera horien inguruan pentsatzeko tartea eskainiko du topaketak. Farapi kooperatibako Araitz Rodriguez Gutierrez gonbidatu dugu osteguneko egitarauaren nondik norakoak ezagutzeko. Arratsaldean. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Vale. Ondo. Gu ondo, zu estresatu xamari ditzi zara, kotxaua.
Bai, demora gainean etorri zait. Baino... Lehenengo galdera izango da garrantzitsuena. Kafea nahi dezu? Venga, ur pixka batekin ere. Ur baso bat eta kafe bat. Venga. Esnerik ez daukagu. Utxak balio dizu? Orduan bakarrik ura. Bai, edo bestela, momentu baten esne erostea joango niz. Ez. Julenek ura ekartzen duen bitartean, horrela galdera oso xinplea egingo dizut. Zer da kooperatibismo feminista? Bueno, xinplea hoxe esan duzu, bai. Ez dakigu. Ez dakigu, horregatik erabaki dugu Gipuzkoa mailan dauden kooperatiba feministak, edo bere burua feministatza duten kooperatibak, eta gehien bat emakumez osatutako kooperatibak elkartzea, eta gai horren inguruan hitz egitea, ea berra adostasun batzuetara heltzen garen, edo adostasun eta hausnarketa batzuetara heltzen garen. Orduan zer den, nik uste dut ostegunetik aurrera argiago izango dugula den, baina bueno. Esan duzu, ostegunetik aurrera, izan ere, ostegunean izango da, urriak 20 Lazkaon, bai. Biziolan, eta goizeko 9:00 ordu 2:00 ez da? Gutxi gora bera. Hasieratik hasiko gara, zergatik, edo nola izan da egun hau sortzeko prozesua? Hau sortu da kezka edo sentitu dugun kontraesan batetik. Nolabait gu, mila esker, duela urte batzuk ibiltzen gara ekonomia eraldatzaien bueltan, olatukopen sarean bueltan gabiltz, eta, ekonomia eraldatzaieren ezaugarrietako bat, edo behintzat diskurtsoan dagona da, feminismoa, ez? Ekonomia feminista edo eredu feministaren aldekoak izan behar garela, eta gure praktikan nolabait feministak izan behar direla, ez? Orduan, handikan etorri zen gure kezka esan genuen litxez. Benetan ekonomia feminista bultzatzen ari gara gure proiektu ekonomikoetatik eta kooperatibismotik? Bai, ez. Orduan, kezka horretatik eta gero kontraesan asko ikusi genituela horretan. Hori galetu behar nituen, erronka ez da makala. Kontraesanekin bat zurrun xamar jartzen bada, iaia bere buruan guztia deusestatzen joateko tentazioari izan lezake. Betxatzetor lausotasun bat, malgutasun bat, eman barko diozuela zuen sortze prozesu horri ez? Bai, espero dut. Malgoa izatea bestela ortodoxiara... Gaur egun ortodoxiara heltzen badiogu ez gara oso urrun jungo, azken finean gure ekonomia sistema eta lan harreman sistema kapitalista da, ez? Orduan, egia da, galderetako bat da, ez? Kooperatibismo feminista existitu daiteke sistema kapitalista batean? Bueno, galdera horrela esango litzateke ezetz, ez? Ortodoxian ezetz. Ortodoxian ezetz. Baina guri ideia da nola, edo lehenbiziko pausoak dira nola transitatu, ez? Nik uste momentu enten posibleko litzateke hitz egitea nola jungo gara eraikitzen trantzizio hori ekonomia feminista batera, eta baiteko kooperatibismo feminista batera, eta hori da erronka ez dela makala ere, trantzizio hori nola marrastu, ez? Zein den bide horria, ez? Izan ere, kooperatibak badira, ez? Antolaketa demokraziaren adibide, baina egian demokrazia horretan orain arte sexuen arteko berdintasuna ahaztua izan da? Bai, hori zalantzi gabe. Zuk lehen aipatuzu kooperatibismoa eta beste ereduak, ez? Eredu tradizionalak, enpresen eredu tradizionalak ea ber, kooperatibismoa aurrerako jagoa izan daitekela, gai hontan nahiko antzekoa, emaitzak nahiko antzekoa dira. Bai, zuzendaritza organoetan, bai kooperatibetan eta bai enpresa tradizionaletan badago hori, ez? Kristalesko tetxoa aipatzen dena, eta hori kooperatibismoan ere existitzen da. Eta orokorrean ez da, gauza batzuetan ez da asko aldentzen eredu tradizional batetik kooperatibismoa. Eta horregatik pixka date gure kezka. Ere ekonomia sozialera aldatzailean ere, bado ere kezka hori. Badira gauza batzuk ez dienak errepikatzen ari garenak eredu tradizionaletatik. Adibidez, nahiz eta ustea da kooperatibismo eraldatzaile horretan gehiengoak emakumezkoak izan, adibidez, aurpegi publikoenak edo nola baitez, esango genuke, eta oso ondo egiten dute bere lana, baina adibidez gizonezkoak daude, ez? Eta gauza horiek dira errepikatzen ditugunak nahi gabe. Egia esan da,
Ez dago intentzionalidade bat, baina gertatzen dira. Autobusetan gaude, elkarrukitzen diogu efemeridean nahi gabe. Egunaren egitarauera begira, harrera eta ongi etorri batekin hasiko zarete, gero topaketaren zergatia azaldu, eta agian garrantzitsuena 10:00 gertatuko dena izango da, ez? Talde hausnarketa. Zer da kooperatibismo feminista, eta hor bloke batzuk desberdindu dituzue. Nola antolatu duzue eguna edo zergatik antolakuntza hau? Bueno, zergaitik, guzti hau ere abiatzen da Aldundiak emandako diru laguntza eskatu gendun, ea ber posibleren ikertzea gai hau, eta diru laguntza txiki bat lortu gendun, eta abiatu gendun hausnarketa, hainbat kooperatiba ezberdinekin elkartu, hitz egin, ezagutu, beste eredu batzuk, beste kominen artean adituak, izan datuko genituzkenak ere elkarrizketatu, eta orduan topaketa hauek sortzen dira behar horretatik, ez? Ez dago argi. Orduan ez dago argi horretan, topaketak ere bideratuta daude pixkat argitzera, orduan bai. Ez gendun pentsatu topaketa batzu non etorri jendea hitz egitera gauza batetaz ez dagoen argi. Gipuzkoan oraindikan ere ez dugu ez da gaia eta ez diogu heldu, orduan iruditzen zitzaigun importanteagoa zela gure artean kooperatiba feminista guztien artean heltzea gaiari, eta gero etorkizun ikusiko dugu orduan. Ez dago islaririk, baizik eta erabaki gendun lehenbiziko hartu eman bat izan behartzuela. Orduan, abia puntua da, ikerketa horretatik apaltasun guztiakin egin dugun lehenbiziko hurbilpen bat aurkeztea, eta horretatik lan eraikitzen jutea, ez? Horrezatik ean aipatu genituen zeikatu egin ditugu noraiteko kooperatibismo feministaren undinorakoan lau ataletan, eta 4 atal horren arabera hausnartzea, eta horiek dituen erronkak identifikatzea, eta gero ere potentzialidadeak, ez? Iruditu zaigu ere askotan erronketan geditzen gara, eta erronkak ez, dena betetzen du, eta jartzen dizkibuan, ez, helmuga bat, baina iruditzen zait, iruditzen zait ez, oso argi dut potentzialidade handia dagoela momentu honetan emakumez osatutako kooperatibetan. Beste egiteko modu batzuk sortzen ari dira, oso emergenteak dira, lan harremanak ulertzeko beste modu bat, antolakuntza, kontziliazioa lehen aipatu duzuna, ez dakit kontziliazioa deitu alko diogun hemendik aurrera, baina kontziliazio hori ere nola ulertzen dugun, ardurak, konpromisoak beste modu batean ulertzen ari gara, eta uste dut hori aman komunian elkarrez hautzea eta konpartitzea importantea zela noraiteko abia puntu hori jartzeko. Urriaren 16 arte zegoen irekia izan emateko epea, badituzue datuak zenbat kooperatiba apuntatu diren edo nungoak diren edo... Bai, 50 eragile batzuk dira kooperatibak, bestatzuk unibertsitateko irakasleak, Uesi eta Mondragonetik, kasuntan eta Mondragonetik, eta bestelako proiektu ekonomikoak ez dina kooperatibak hainbat ezaugarrigatik eta elkartea dira, edo beste formula batzuk, eta guztira 50 erakunde. Horietatik ez dakite, zenbat izango garen, 50 pertsonen bueltan, kalkulatu orduan. Guretzako arrakasta izugarria, bai, esango nuke. Ze gaina gaiak, hasieran abiatu ginenean guretzako erronka batzan, bildurrakin ere heldu genion gaiari, gu ez gara ekonomilariak, ere ez? Orduan, errespetua ematen zuen, eta hasi ginenean ja tanteatzen aber jardunaldi hau egitea edo ez, jendeari emakumezkoi errespetua handia ematen zien gaia. Eta orduan, hasia batean zen, aber zein hau sartzen den esertzera, eta ez, gai honen inguruan gora eta bera pentsatzera, eta egia esan da, nik uste dut espazio seguru bat sentitu dutela topaketa hauek, ez egotea adituak igual ere batzutan lasaitasun minimo bat ematen du, ez? Bai, pixka bat, ez? Esan alduzula, eta ez arela epaitua izango, ez? Eta guztiak pixkat nivel berdina, edo leku berdinetik hasiko garenez, eta bai, guretzako sorpresa posgarria izan da. 50 pertsonaren inguruan esan duzu, guztiak emakumeak? Bai. Baldintza bazan. Baldintza zan. Noski, zentzua dauka. Bai, baldintza bat izan zan. Parte hartu dezakete, emakumez osatutako kooperatibak eta mistoak diren kooperatibak. Baina, ordezkaritza, kasuntan emakume izan bertian.
Bai, ulertzen dut. Horrek ere eragina, nik uste dut eragina baduela parte hartzaileen kopuruan. Nik uste dut lasaiago eztabaidatzeko horretan aipatzen zenuenean beste mota bateko ingurunea sortu daitekeelako, uste dut. Bai, nik ere uste dut. Bai, oso posible da. Bai. Gero, aipatu ditugu, 4 bloke egongo direla, eta gero atxeden baten ostean plenarioa eta eztabaida kolektiboa edukiko duzu. Gero, kooperatibismo feministaren indarguneak aipatzeko tartea, eta bukatzeko topaketaren balorazioa eta itxiera. Kooperatibismo feministaren indarguneak zein dira? Bolita jarriko dut eta berze izango den. Indarguneak zeintzu diren, nik uste dut gogoa handia dagoela. Oraintze bertan Gipuzkoa mailan dauden kooperatibismo feminista horretan beharra handiak daude. Elkarrekin lan egiteko, proiektu berriak, baina ekonomikoak ez proiektu enpresa baizik eta ikuspegi ekonomikotik eragitea eta poliki sentitzen ari garan, orokorrean edo bintzak elkartu garenakin beharra handia dugula gu ere sistema ekonomiko honen eraldaketan parte importante bat izateko. Praktikak sortzen ari garelako, ekonomia feministara hurbiltzeko, eta hotza eskatzen ari garelako, edo horren beharra sentitzen dugulako azkenengo urteetan. Orduan potentzialan ikusten dut gogoa dela, eta praktikak ja ari garela sortzen. Ez da bakarrik teoria bat. Euskal Herritik kanpoko ereduei begira jarri zarete, horrelako topaketa bat antolatzerakoan, edo horrelako jardun bat egiterakoan, edo nahiago izan duzue guk eredu propioa. Ez esan gendun. Ea bergu baino, argiagoak direnak badauden, ez? Eta esan gendun, egongo dira. Eta egon ginen Kataluniako jende batekin, mugimenduakin, eta gero ere Andaluziako beste jende batekin. Gaiteko ekonomia eraldatzaile horretan, pentsatzen gendunak referenteak izan ahalko zirenak. Orduan, izan dira beraiekin biltzea oso aberasgarria izan da, eta indarra handia eman digu ere, kasu honetan guri. Bat, ikusten dugulako sintonian, badagola zer mugitzen gai hontan, eta sintonia bat dagoela bintzat bai Katalunia eta Andaluziakin. Eta gero aldi berean ere, lasaitu egin gaitu ikustearea denak leku berdinean gaudela. Oraindikan inork ez duela konponduta momentu hontan sistemak dituen erronka hauek eta ekonomia feministak dituen erronkak sistema honen baitan. Orduan horrek ere lasaitasuna eman digu. Badirudi, nola da hori, denak rotonda berdinean bueltan egotea, bueltaka beti ez dakizu zergaiti, baina lasaitzen du. Orduan inspiradorea izan da, eta aldi berean ere sentitzea beste jende bat leku berdinean dagoela, horrek ere ez zaitu sentitzen txikiagoa, eta hori ere importantea da. Edo zer gauza bilatzen zarenean, ez? Sentitzea, neurrian zaudela, ez? Ez da handiagoa ere. Ez da handiagoa ere. Ze, kasu honetan, oasi euskaldun hori ez da existitzen. Hemen arrotzen gara, kooperatibismoarekin eta historia luzearekin eta ditugun nazioarteko enpresekin, baina... Izango nuke, adibidez, Mondragon kooperatiba horretan ez da inorra apuntatu, adibidez. Begira. Jardunaldietara. Nahiko bitxia, ez? Kooperatibismoa pentsatzen duzu eta Euskal Herrian kooperatibismoa eta izen, bost izen botatzen hasi ezkero, ziur nago Mondragon korporazioak izango direla, baina... Zauririk altxana izan gabe kooperatibismoaren muina nola ulertu eta Mondragon nola ikusi, hor badago talka bat. Uste dut Mondragonen dagoen jendeak ere talka hori ikusten duela. Leno esan dugu ezkinel ortodoxian jarriko, eta ezkara ortodoxo jarriko, baina uste dut kooperatibismotik urruntziak ere urruntzen zaituela beste emate printzipio oinarrizkoetatik. Eta baina politia litzateke ze auzo lan bera, zuk aipatu duzuna, izan zen, ia da ez zutela proiektu bat etorri zela pixkatez, gizonek aipatu, ikusi zuten behar baten ondorioz etorri zena, baina lehenbiziko kooperatiben artean feminizatuena eta
kopurutan igual emakume gehiena duna bera izango da, orduan. Pena bat da ere ez hurbiltzea horrelako eredu, ere, bueno, entzun beharko genuke ere nola bizi duten beraiek, edo nola nahi duten hurbildu ekonomia feminista horretara, eta berdintasunez osatutako gizarte edo Euskal Herri batera, ez? Ba, bai. Orduan, bueno, pena da, bidatzen ditut. Agian beste urte batean. Errepikatzen bada topaketa, eta animatuko dira agian. Bai. Topaketaren, eztabaidaren ondorioak eta gero nonbait irakurtzeko aukera izango dugu? Ba ez dakigu. Pixkat utzi dugu ikustera zer gertatzen denan eta zer erabakitzen denan eta zer egiten dugun guzti horrekin. Orduan, ez dakit. Ez dakit zer gertatuko den guzti horrekin, zer publikatuko den, Bueno, akaso bigarren kafe bat, orduan esnea daukagularik, eskaini barko diogu horaitzi, eta orduan ondorio jeke ezagutuko ditu. Bai. Eta bitartan adi ongo gara ea zer gertatzen den jakiteko. Ba, eskerrik asko Araitz topaketak azaltzeagatik, eta kooperatibismoa eta feminismoaz hitz egiteagatik hitz hartzen dizugu bigarren kafea hartzera etorriko zara, esnea erosiko dugu, eta... Ez guk erosiko dugu, mesedez. Ja, ez zara lehenengoa gainera kafe gabe geratzen dena, gure esne erosketa ezagatik. Araitz Rodríguez Gutierrez, mila esker, eta bigarren kafe horretar arte. Mila esker zuei. Jori bat manifesta mitxak dira bizitza bakarra da ezer berririk egan egin nahi baduzu aireratu izan aske eta zaudela eman dena garra baduzu sobera eta ez galdu zure aukera ametsak ez dira beteko horren hilo bat zaude eman dena garra baduzu sobera eta ez galdu zure aukera ametsak ez dira beteko horren hilo bat zaude. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Jarraitu bertsolari txapelketa nagusia Naiz irratian. Bertso saioetako onena bilduko du Garazi Kastainok astelenero arratsaldeko 3:00 Kulturrarian. Asteazkenero arratseko 10:00 musika efemerideak errepasatzeko entzun gramofonoa. Eta itzordura huts egin baduzu, gogoratu igandetan arratsaldeko 8:00 ere aukera izanen duzula galdutako saioa berreskuratzeko. Gramofonoa, Naiz irratian.
Arratsaleko 4:40 minutu, hemen zalaparta badugu, baina zalaparta ez zarramarrari buruz aritu behar dugu, eta nola, lehenik eta behin azken astetako gure kuña gustokoena entzun da. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también. Poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Eixo, tesandon egin naiz, eta zarramarrakoek konbidatu naute, ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, zelotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta mendikan mezu bat erarazi nahi nizueke zamarrama edo zarramarra edo, programa simaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu botella eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Aizue Iker Plazaola, Josu Zubia, Itziar Arkauzeneko, Ibabe eta Iñaki Zabarte aurkeztu behar dizkizuegu, edo gaur bigarren kafera ekarri dituen arrazoia kontuan izanik, akaso, Plaxa, Bos, Karkauz, Potene eta Xabarzenaz direla esan beharko genuke. Zarramarra sortu dute, eta zuegu bezala zabiltzate, ze letxe, ze krisi, eta ze zarramarra. Zertan da biltzauek. Bihar esteinatuko dute naiz irratian. Gu euren promokuñarekin esan da bezala ibili gara, jaipa egiten azken aste hauetan, baina iritsi da ordua eta enigmatiko xamarra den saio hau zertxo baite ezagutzeko aukera izango dugu. Eta tira, euren giroan murgilduta gazte prekarioak, osasun mental kaskarraz, munduari begira, humorez eta oinati eraz. Baina hori definizio beagorik ere topatu dugu. Zarramarra gure panorama kulturaleko sol sostenitua da. Bizitza osa pasau dugu, sostenidoak eta bemolak baztertu nahian, eta etorri dira, gauzak komplikatzera. Tira, gurean dauzkagu, Eneko Josu eta Iñaki, eta baita bideo deia honen bestaldean, Plaxa, beraz, denoi, ongi etorri, bigarren kafera kuadrilla. Eskerrik asko. Eta Plaxa ez dugu entzuten nik mikro itxi darako, orain bai, Iker, atxalde. Oin bai, arratzalde ondan hori, que pasa, Potene, Josu, Xabarte eta kompainia. Hemen abantaia badago, Ikerrek zuek ikusten zaituzte eta zuek ez duzu Iker ikusten. Eta ekidin jok, Josun outfitari buruzko enegarren komentarixua ikia. Ikusiko duzue, astero guk ze erlazioak gure artian. Gu kamera hurrian ondo eroten gara, baina atzetik ez. Hori ondo izumureken du. Bueno, ez da baixi. Gu kontrakoa? Guk kamera hau... Kameratik kanpo ondo, baina... Bai, kameratik kanpo ondo. A ber, bai. Zue, Plaxa horra parte dauela eta gu batera. Bai, ez. Gu badakigu lerro artean irakurtzen, bai. Aizue, gu hemen gabiltza, flipatuta zarramarrarekin, jakin gabe zarramarra ze kristodan, eta hortarako etorri zarete. Zuk ere zagizu. Abia puntua behintzat badugu orekatu xamarra. Zer da xarramarra? Zer da zarramarra? Zer da zarramarra? Zein maiz. Apur bat, geure iritzixak eta geure paranoiak, ez da? Humorez, beti humorez, jiji jaja, eta neri hori okurri esat. Eta gero daku konbidatu bat, behari planteia xauela gai potolo bat, azken finean, eta
gai horri buruz, berbaien du, gauza asko jakin barik. Eta askotan... Bai, sasi jakintzuen klub antzerako rollo bat, ez? Askotan eskema barik eta ideia hola finko barik. Eta humore mota askokin. Bai, hori. Laugarren lerroburua behar dugu, hau borobiltzeko, ze ari gara ulertzen. Bai, lerroburu eta hau borobiltzeko pikin bat, ez da. Bueno, Zarramarra da podcast bat, danak esan da moduan, sasi jakintzuen klub bat, gonbidatu bat egongo dela, eta humore mota ezberdekin, baina Zarramarra podcast bat da autu edo jarrera konkretu bat egin, ez? Pikin bat gure asmoa zan, mundu aldrebe zontan eta hainbat gai pilpilian dauz eta hainbat gaitz be, eta da jarrera bat horren danan aurrean, hori dana zela hartu da zela ikusi hau da zintzoi biteko gogorik ez daku eta hitzakin moduan, ordu bete baino gutxuko podcast bada, espero. Aizue, guk abiatzen dugu, biolin soinu ez eta tarteka gauza serio eta zizkietan, gero joaten zaigu, baina soinuek asko diote saio bati buruz, eta Zarramarra, bueno, horrela hasi liteke. Eta faderra jeisten denean, Iker, zer gertatzen da? Hor gertatzen da, hor daukazuen ondiok pubertaruan dauen gazte horrek, biseradun horrek, iken dagoela intro bat. Eta intro horrekin, umorearen epitemo abstraktua dan Zarramarrei, paso emuten xau. Eta gero, saio bakoitzean gai bat. Eta gai horren inguruan iken du berba guk dala, azken finean gaur egungo munduan parodia batez, hainbeste demokratizatu omen da hitza, ezer esateko ez dakonak be, sasi jakintzuek berbakeko kreako ja, kasu hontan gu be bai. Bai. Eta gonbidatu be bai. Gonbidatu be bai. Gonbidatu be bai, efectivamente. Bat izango da sasi jakintzutik aratagokoa ere. Edo denak sasi jakintzu behar dute, jakintzu horiak ez dituzuen nahi. Ez honespetek daku. Efectivamente. Da gure jainkoa, ez da? Ja, gure eskemak hautsi eta beste ideia batzuk ekarten dau. Hain da jakintzu oin Madrid aldian dauela bere ideiak ez, sakabanatu guran eta edatu guran. Bai. Oingo programetan bere eginkizunetako bat hori da izuzen, Zarramarran, Madrilen izatia bosera maia. Zarramarren bosera maia. Hori da. Aukera bat, ez? Bai, eta aurreratu geike gainera Florentino Pérez ekin nagoela berba, ez? Santiago Bernabéu, publizia de jarteko, beak bentsat ala esan duzku. Bueno, hori ere bai ezatu beharko dugu, eta Florentino Pérez ekin balin badago, eman dizazkiola gure partetik bizaplasteko. Aizue, hau ere galdetuko zizuen, zuek oinatitik mundura jaurtitzen duzu Zarramarra. Zarramarrak oinati eran ere esan nahirik badu, galdetu dizuete, kontzeptu abstraktua da? Bai, ez da kontzeptu abstraktua. Zarramarra, erabiltzen tolosan edo? Menez gukez. Zarramarra, basuria, sakarra. Sakarra. Behin dudala, nik banekin erantzuna. Oinatiarrekin zoritxarrez, barkatu behar zuen, harreman desente izan dudalako, eta azkenean, bide bat tokatu zei jakitea. Baina hemen ez dugu erabiltzen, Zarramarra, ez. Oso izen polita da, ez da. Bai, zaborrari, deitzeko euskeraz hitz mordoa daude, eta tokian, zuek, alegin, aldatzalde zuen da honeko. Pentsa, alegin, aldatuko dezu ella. Gu basura, bizi guztian, zaborra gu basura. Zaramatik etorri liteke, zarama da baita ere. Zarama ere, bai. Zarramarratik. Zarramarratik zarama da. Bai, hori da. Oñatin hasi zen. Epizentroa oñati da. Oñatin hasi zen. Bai, endogamia be oñatin hasi zen. Hemen, hariko dirantzuleak pentsatzen joearrain dugu, nahiko, edo, desente tolosa zentrista den saio batek aurkezten du erabat oñati zentrista den beste saio bat. Naiz irratiaren eklosioa izango dau, estanda egingo duenek momenturen. Hiriburuetatik kanpo bentsat. Ez hiriburuetatik ari gara. Aizue, ez, bueno, gauza, serioetan jarrita. Bai,
konta iguzue, nondik. Ez, nondik sortzen da zarramarra, ez? Kontatu iguzue, pixkate zeintzareten, ze girotan, ez da atzo sortutako ideia bat, naiz irratira bihar helduko da, hori bai da horrela, baina nondik sortzen da lehenengo kolpe hori, gaztelekuan saioak egiteko joera hori, bueno, zarramarrak dagoeneko bide bat. Bai. A ber, zela sortu zen? Bueno, hause, badakizu, apurtxo bate, parranda giruan. Parranda giruan, jendia rotu iten da, ezta? Eta horra hasi zen justo, boindala urte batzuk, la resistencia enrollua, eta, bueno, eta oinati nolako zehose montaien buz zer. Oinati nahiko erresistentzia bada, bai. Bueno, junta guinan batzuk, eta hortik, poliki, joan da eratortzen eta garatzen proiektua, eta ona hau da. Oinatin hasi ginen telebista saioak iken. Hori da. Gero, konfinamenduan podcastak, ezin barre, hombre. Baina barre metaliko antzuten dugu eta. Barre metaliko hori da, karo, honekin, bueno. Eta gero poliki, bai, ez da, naiz irratiraino, ez? Gure helburua zan, naiz irratiraino egitea. Hasieratik, ez da? Hasieratik, lortu dugu. Gorena. Bai, zorionak. Eskerrik asko. Josu, zukor, aipatu duzu gauza bat, dala, garaketan fandan proiektua eta dala, baina bidean, oztopota koska de gente topo ditugu, bai. Zan nahi dut, Zarramarra aiaudun lekura kasi milagros edo, Zarramarrak bastante fase euki dau, eta zorrak bebai euki dau. Ojo, Juri, bain diru esketatu zela. Ez. Gu beti zabalik, Crowdfunding egin barote hauek. Crowdfunding. Ona be, diru batek etorri gara. Ez genuen dudarik. Aizue, beste kontu bat, asteazkenetan uinetan entzunal izango da, baina asteburua heltzen denean ikusiko da. Eta guk badugu lagin txiki bat gure entzulekin primizian erakuste. Bai, a ber. Donostia. Zikina. Auzolana. Horrek ez da pasentzuri. A ber, Tesa, beti bai. Ez da itzat botatzea horrela tuntun. Baina, alporron pompon. Txatxe piruli pasoko eta txatxe espa piruli behintzat. Bai! Galdera asko egongo dira, ez da, erantzuteke. Venga, ba, kontua da, ez duela balio. Happy ending eukibi dago, Ez, claro, parakiko guzera egin duen. Bai. Alde zorretik pensatu duitza. Ez dirate utzi transporte publikoan sartzen. Oian bega, zenbat urteako? Hasiera baten, hasiera. Ernai GKS, ¿quién tiene a razón? Miro yo. Begio, kerra. Hasiko naiz berriro? Ez. Vale. Adierazten dut. Reako. Ez, lehenengo esaldia. Geratu dalako nire apuntia moxatu momenta. A ver. Bapatean esatea, ekarri duan informazio ultra interesgarria, aspergarria dela. Hasiera prozesu hortan. Hasiera izango dira beti. Argita garbi dau jokua, ez alatu. Orduan egin dugu, informazio gehiago eman dugu, lertzen. Osea, Tesa. Esan dugu, back to black, amigo egin jauzen kanta bat. Etxea, zikin dudanak. Hombre, ezakego. Hombre, hori txiki. Artista nolako, hombre. Esaren txapa. Benetan, ez daukazte... Beste ese, besta pasago, esan dagoena luzides bea da, ez? Bea ez, nera puntia. Sor ditzaken eragozpen, aserre eta bestelako kalte guztiak nire kain hartzen ditu dana. Ez da akabo, Berriz bera gati. Bueno, batesak esan du, Back to Black miren abestia dela, eta esan du, bueno, abestionekin egingo ditugu horrengo minutuak. Zarramarra, zalaparta, lotxa gutxi, hori guztiak ere badira, zarramarraren osagai esan genezak ez da? Bai, duda barik. Hor ikusi dugu, dagoeneko bideo formatuan, streamingez jarraitzen gaituztenek behintzat,
bueno, hemen jende asko doko konektatuta, zarramarratarrak badauzkat, jarraitzaile asko, hemen gure, ez da gita, nondik ari zaizkigun ikusten. Bai, badako. Bai, bueno, YouTubeen bigarren kafean, eta Twitchean ere jende desente batu zaigu, bai. Aupa. Bueno, barkatu inigo, bai, jarraitu sare sozialetan, Instagrametik, YouTubetik, eta, bueno, bizumak onartzen ditugu, bai, bizumak. Josu, txakurrandako txetxo bat erostia gura da, orduan, bueno, Josu, eskatu. Bai, misifu edo zein zan, zure katua, kira edo behandako etxetxo bat erostia, bizumak onartzen ditugula. Bai, mesedez, minimo 20 euro. Oso ondo, jarraitu sare sozialetan, YouTube, Instagram, Twitch, Spotify, eta bizumen. Bai, hori oso nada esateko, Bizum oso sare sozial hona da. Oso. Pentsa. Oso. Jasotzeko, Jasotzeko. Eta oso eskertua, hori da. Bai. I love you much. It's not enough. You love blow and I love proud. And life is like a pie. And I'm a tiny penny. Beraz, Zarramarra jarrita, Zarramarra ofiziala, karo, dagoeneko agertu dira. Zarramarra ordezkatu nahi duten kontu faltsuak, eta beraz, Zarramarra ofiziala bilatu behar da, Iker. Eta tikakin. Aipatu duzu gauzat inigo, oso kuriosu dana, esan duzu agertu diala kontu berri batzuk Zarramarran identitatea edo guran. Aipatu gura du gauza bat, Pikutara fanzan gure Twitterreko aurreko kontua, eta horrekin bata gure jarraitza diadanak perfila aldatu guran, karo, noiz sortu zen Zarramarra, 2020an. Orduan Zarramarra Twitterren dako da, adin txikiko bat, hau da, 2 urte dako. Twitterrek kontua bertan bera jarri oskun. Orduan, laguntza pixka bat edo. Oiuri, jende honek ez dirudi natibo teknologikoa eta horrelakorik, Oixen itzen betxak. Hori Ikerrek zuzan aldatzen, hasi zuen aldatzen. Iker, erabat hasi berri akatsa, Si. Bueno, karo, nik bat oso bohemio eta zenen Zarramarra zemat urtakoa, 2 urte ez, pandemian jaio ginen, 2 urte ez, hori ez da personal eta 2 urteko umenatek ezin egoki Twitter, gurasoen baimen barik. Orduan, Guarinez nagusiak gehala, nahi daztu zuen guraso papera egin dezakegu, eta pixat ardura hartu da. Baina hortako tesa dau, ez da? Gizondanak tesako. Egisa da. Bai. Gure... Bueno, Tesa maitia zuk ingo dizu amatxo, bai. Spoilerra inju, ja inja dau. Baina, bueno. Plaxa, esan geke baimeniku. Plaxa ez. Tesa, izango da, hemenik aurrerako podcast danetan, behak hartuko gure Amaponteko papela. Hau da, edo zeinek baldin badako kejarik, podcastian esaten danaren inguruan, iritziren bat kexaren bat, Tesa, andonegi, Martin. Entzun dugu, baina berak hartzen zuela bere gainardura. Orduan, esan dakoa, bai? Edo zein gauza? Baina sinatu du nun bait? Claro. Vale. Eta argazki bat dako. Bai, gordeta dau. Argazki baten, por si acaso, bai. Osea, dana. Bai. Aizue, dena ez dugu kontatuko, hemen spoilerren beldurrarekin bazabiltzate dagoeneko, honena, bihar bertan Zarramarra entzutea. Zuek saldu behar bezala. Gaueko 11an zuzenian, Bai. Iparraldera begira, argisa sartzen da. Oida, Donostin ginen dugu grabaketak, eta hori, iparralde hor... Grabaketak zuzenekoak. Zuzenekoak, bai. Baina hori azken finean dabe bai... Eta gero domekan atzea igotzeko. Eta hori, nahiko iparraldean dauenez, lehioetan ikusiko zuen argi dauela. Hori da. Gaueko 11an. Perfecto. Baina, hori azken finean potene da, omenaldi bat, Euskal diasporan semea labei, ez da? Gu ez gara astu, Amerika ez gara astu, orduan, hor omenaldi kipia.
Ez karaztu eta horrexegatik gainera badaki oraintxe gure lankide Marcos Zedin Fermin Muguruzarekin dagoela, Argentinan, eta antxe, Argentinarrak bai, baina diasporako askore bai, Blakiz Beltza inoarekin flipatzen ibiliko diranak, laizer kontatuko dizuegu, eta izue, zeona, hemen badagoela diasporara begira jarraitzeko, olako zeharkako, ezaugarri bat, naiz irratian. Eta mendi Fermini, esan, gure lagunei, gurtzeko. Hori da. Eta buelta ateman dezala zarramarratik olako batean. Gonbidatuta guztiz. Nahi badau. Preso badau. Aizue, laukote, eta bide batez hemendik besarkada bat, boskotea bosatzeko falta denari, itziar arkauz gaur kare egin da ibilizaigu. Musu bat itziarri. Bai, Pako mine ez da dakiela, eta... Urduritasunak, estrenoaren zuzenekoaren urduritasunak izango dira. Eta bixarko ahotza tope ukiteko eta rekuperauta... Bihar zuzeneko hortarako, diasporarekin erabat arduratsu eta maitakorra izango den zuzeneko argitxu hortarako gaueko 12an, ahotsa zaintzen ari da Itziar Arkauz, musu bat beraren zatemendik, Iker, zuretzako beste musu bat, eta hemen zaudeten hoi, emango dizuegu, baina zuzenean, zuek virtualitatean jaio zineten beste denok bezala, han konfinamenduan, baina orain aurrez aurre eman ditzakegu. Aizue, kuadrilla, guk itzordua bigarren kaferako ez, trago baterako jarri barko dugu. Orain ezingo dugu, lanean jarraitu behar dugu guk, baina egingo dugu hori ere. Hori baitzan. Tragoa zuen kontu. Tragoa gure kontu, garbi geratzea gukizima guk egingo dugula. Aizue, bazken trago bat, Iker Laurobaren kantuarekin egingo dugu aurrera, bihar 12etan, gaueko 12etan, estreino mundiala, zarramarra, naiz irratian, oinatitik mundura, euskal kulturak behartzuen sol sostenidoa, eta beste gauza asko. Kuadrilla, eskerrik asko eta kakapila biharkoarekin. Zuei, eskerrik asko. Aio. Esperatuko kutxa azken tragoa daika norbait duzu etxean niri bosta xola xuxolatu dizu urrengoaz bagizut azkena garagardo bat erdi bana sikiera gauza gehiegi ez gorde zuretzat esan sekretu gramotxo bat behintzat ez dut besterik nahi aurreko azure zen orain niri tokatzen za Goiurik oraintxe jandu azken bonboia. Ez azkena. Ez azkena? Badago gehiago? Bai. Bota bat, eta bai, aurrera guaz, ez gara oso seriak eta zarramarra atarren seriedadea ere itxatxi zaigu, baina aurrera egin behar dugu ala beharrez. Goiuri eskerra gure gonbidatu eri eskaini diozun, pixkat itxusi geratzen zen bestela. Bai, baina eskaini diot. Vale.
Zuri ez dizu eskaini ez da, Julen? Nik lehen jandut, lehen eskaini dit eta... Bai, nire bizkarran aritu zarete bonboia jaten. Bai. Ondo. Rolariak, Euskal Rolarien atariak antolatuta, beldurrola ekimena egingo da urriaren 20tik 23 Donostian. Fantasiazko eta beldurrezko zinemaren 32. astearekin lankidetzan, testu inguru hori baliatu dute beldurrola antolatzeko. Ostegunean eta ostiralean, egiako kulturretxean izango dira partidak, eta larun batean eta igandean berriz, egia auzoan bertan dagoen ebla liburu dendan. Rol jokoak beldurrolaren egitarago esango dugu, eta Euskal Rolarien elkartea hobeto ezagutzeko, Rolariak elkarteko Pello Gutierrez gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri, Pello. Eskerrik asko, Barkatu, arratsaldeon, bai, mikro itxitea genuela. Bueno, Pello, esan dugu, urriaren 20tik 23 horrek esan nahi du, bi egun barru, ostegunean bertan hasiko dela, dena prest duzue? Bai. Azken finean ez dugu gehiagi behar. Mai batzuk, aulki batzuk eta jokatzeko prest dagoen jendea. Orduan, horrekin ja nahikoa dugu. Imaginazioa, sormena, gogoa, hortxe pilatzen dira ezaugarriak, ez? Bai, hoixe da. Gero epatuko dugu, lau egun horietan, ostegunetik igandera izango duzuen egitaraua, baina pixkat, testuingurua kokatzeko edo rolariak izenpean, esan dugu elkarte bat baduzuela, Euskal Rolarien atari bat baduzuela. Konta iguzu, apur bat zer den rolariak, zer egiten duzuen, nortzuk zareten? Ni bakarrik etorri naiz, besteak pixkat alpertu direlako, baina berez jende desente gaude rolariak atzean. Rolariak sortu zen euskeraz rolean aritzeko modu bat sustatzeko, rol jokuak Euskal Herrian ezaguna dira eta bueno, gutxi gara bera ezaguna dira eta badute publiko bat, baina egia da normalean gaztelaniaz edo iparraldean frantsesez egiten direla eta euskeraz egiteko aukera gutxi egoten direla. Orduan, rolariak sortu zen, hori euskeraz egin alizateko, rolean egin alizateko. Orduan elkartu ginean talde nahiko majo bat, eta orain arte kolektibo bat ginela esaten genuen, ez genelkalako egitura ofizialik, orain kulturelkarte egin gara, eta ja kulturelkarte egitura daukagu. Beraz, esan duzu ez, nolabait ere bazegoela, rol jokoen inguruko mugimendu bat, edo jende komunitate bat bazegoela, baina zuek eman diozuen balio gehigarri hori izan da, euskera lehen etxi duzuela, eta euskaraz egitea izan dela zuen helburua. Hori da, igual, euskeraz rolean agiritzen ginenak geunden, baina oso atomizatuak, Euskal Herrian zehar sakabanatuak, eta elkartu egin gera, ez? Normalan Telegram bidez eta online elkartzen gera, bakoitza Euskal Herriko punta batean gaudelako, baina, bai gure helburetako bat bai dela, euskeraz rolean aritzeko jardunaldiak sortzea. Hortara egiten dugu ere rolaldia, eta, Durangoko azokan ere egongo gara, baina, orain, Halloween inguruan nola esan genuen, beldurrola sortu nahi genuela, euskeraz beldurrezko rol jokuak egiteko. Ez dakit, gaur egun zuk esan duzu, zabalduta dago, jendearen parte hartze ona duzue, duela hainbat urte, akaso, rol jokoen mundu honi errezelo batekin edo begiratzen zitzaion, ez da? Azken urteotan nolabait ere ez dakit, demokratizatu dela edo esan genezake? Bai, nik bai uste dut, oaindikan oso nitxozko aktibidade bat da, baino egia da, pixkanaka, eta bereziki euskal munduan, ez dakit nik, atopiari esker, Durangoko beka jaso zutenetik, pixka saretan eta edabidetan ezaguna izaten hasi zen, eta horri esker, euskal munduak, bapaten rol jokuei buruz, entzun du, aditu du. Eta horren bitartez, pixkanaka jendea gerturatzen ari da. Oraindik zaila da ere, ez dut uste ja antzinako errezeloak direnik, baina bai jendeak beldur pixka badauka, ezagutzen ez duenez, lotxa pixkat ematen dio rolean aritzea, ezagutzen dutenekin, ez? Nola jarriko naiz, ez ezagun batzuekin, mai baten inguruan, gauza batetan jolasten nik sekula ez naiz ibili hortan, ez? Baina, rolean aritzeko ez da ezer berezik behar, imaginazioa besterik, inigok esan duen bezala, gauza, historiak kontatzeko eta bizitzeko, imaginazioan bizitzeko gogoa bakarrik.
Eta hor ere pentsatzen dut, rol jokoietan, lenda biziko aldiz parte hartzen duzunean, kaso irudituko zaizula beste batzuekin alderatuta, irudimen gutxi daukazula, baina hor ere ibilian, garatuko duzu hori ere. Hori da, eta kontrakoa ere gertatzen da, askotan, inoiz rolan ibili den norbait mailan jarri, eta batean kriston jokalari ona izatea, ez? Batean, sekulako ideiak ditu, eta pertsonaian sartu egiten dela ikusten duzu, ez? Aizu, hemen pertsonaian sartu ez dakit, baina zurekin sartu gogoz badabil norbait, ze River Rockek agurtu gaitu, aspaldiko partez, bide batez, River Rock, lotxa gutxi daukezu, eta galdetu rolariakeko lehendakariari, ea tongorik egin zuen. Alaxi bota digu. Azkeneko aldian River Rockekin hemen egon. Hemen egon zinen, bai. Rolaldiari buruz hitz egiten, bai. Tongorik ez, oraingoz nire partida da, nik antolatutako partidak izan dira, oraindik jende gutxien duten partidak, osea, ez. Hemen kopuruak izango du garrantzia bat, baina neurri batean ere, minimo batekin ere, askotan joku batek izan dezake oso interesgarri eta oso divertigarri, bai, jende gehiegi izan gabe ere. Hori da, normalean rolean aritzeko, mai baten inguruan biltzen den jende kopurua da, ez, 3 eta 6 jokalarien artean. Egia da, beldurrolaren kasuan, askotan ere, giroa beldurgarriagoa edo pasatzeko, jende gutxirekin ere oso ondo funtzionatzen duela, eta maizter bat eta 2 jokalarirekin ere oso partida politak egin daitezkela, ez? 6 jokalarirekin, igual zalaparta gehiago gertatu daiteke, eta baita ere oso divertigarria da, baita ere noski, baina bai. Aipatu duzu, jokalari gutxirekin ere egin litezkela partidak, entzuleteretakon batek, behin rol joko batean ibili ezten bati, nola azalduko zenioke, nolako izaten da rol partida bat? Mai baten inguruan jokatzen da, mai joko moduko bada, baina ez daka tablerorik edo, mai gaina hutsa dago, eta jokalari bakoitza daukana da bere pertsonaia horria. Pertsonaia horrian zure jokalari bakoitza pertsonaia bat jarraituko du, pertsona baten papera hartuko du. Orduan, pertsonaia horrek egiten dituen ekintzak eta hitzak adieraziko ditu pertsonaia horrek. Batzuk oso teatralak dira eta iaia antzerki bat egiten dute, beste jokalari batzuk lasaiagoa dira eta esaten du, nire pertsonaiak egiten du hau edo esaten du hau. Eta horrela historiak aurrera doa. Maizter bat egoten da, horrek pixkat gidari papera egiten du eta historia bideratzen du eta gertaerak eta planifikatzen ditu, baina gero mai batean, rol joko batean gertatu daiteke edo zer gauza hori jokalariek adiraziko dute zer gertatzen den. Azkenean, historia bat kontatzea da kolektiboki eta bapatean, improvisatuz. Beraz, esan liteke nola baitere mai joko batzutan badakigu ez, nola hasten den jokoa eta nola amaituko den, gero ez dakiguna, nork irabaziko duen odozera, baina kasu honetan, rol jokoen kasuan, bilakaera oso ezberdineko partidak izan litezke. Hori da. Gainera, rol jokoen gauza edo ezaugarri garrantzitsuenetako bat da, ez dagoela irabazle edo galtzailerik. Azkenean, rol jokoetan historia bat kontatzean datza historiak eta ez dago zure pertsonaia gauza batzuk egiten ditu eta zure pertsonaia hiltzen bada ere ez duzu galdu. Historia bat kontatzera kontribuitu du zure personajeak eta zure personajea hiltzeak ere historian lagundu du. Orduan, beste gauza batzuk gertatuko dira zu hiltzean. Orduan, hortan datza batez ere. Eta partidetan aipatu duzu, maizter edo gidari lanak egiten dituen norbait egoten dela, zein izaten da, bere papera? Berak bai, rol joko mota oso desberdina daude eta kasu batzuetan desberdina da, baina normalean bai daukala gutxi gora berako historia bat buruan, asko aldatu daitekena, jokalariek zer egiten dutenaren arabera, baina bai egoera konkretu batzuk, pertsonaia ez jokalari batzuk ere berak kontrolatzen ditu eta berak planteatzen du batez ere hasierako gertaera batzuk. Eta horren bitartez historiak idatzen laguntzen du. Bueno, ja pixkanaka beldurrolari begira jarriko gara, ostegunetik igandera egingo dira, ipatu dugu, ostegunean eta ostiralean egiako kulturretxean izango direla partidak, eta larun batean eta igandean egian bertan dagoen ebla liburu dendan. Guztira 11 partida edo antolatu dituzue, egitarau potoloa, egitarau zabala?
Bai, guretzako bai, gaina, lehen urtea denez, esan genuen, aurten lasai hartuko dugu, azkenean 4 eguneko egitaragoa egin dugu, behar genuena, baina hundiagoa, beti bezala. Baina bai, oso pozik gaude, jendea desente apuntatzen ari da, oraindik leku batzuk gelditzen dira, orduan norbaitek izena eman nahi badu, rolariak.eus webgunean horri izena emateko formulario bat badago, beldurrolaren izena emateko, eta izena ematea bai eskatzen dugu, aurretik jakiteko zenbat jende egongo dan partida bakoitzean, eta ze bestela partidak beteko dira. Eio, azkenekoz, barkatu Julen, hemen egon zinatenean aipatu genuen, Riberrokekin eta zurekin, oraindik emakumezkoen presentzia etzela gehiegi horrelako rol jokuetan. Nabaritu duzu aldaketarik, aurtengo edizioak badu horre, azkunderik behintzat? Bai, emakume gehiago parte izena eman dute, horri badago nik uste, ari dela pixkanaka hori aldatzen, maister lanetan aurten bat daukagu, emakume bakarra daukagu, garazi, egongo dena, baina, iaz rolaldian etzegoen bat ere, beraz, pixkanaka ari gera hor sartzen. Hemendik ere izen emateko, barkatu idazue, izen emateko oraindik leku batzuk geratzen direnez, dei hori ere, emakume zareten hoi, animatzen bazarete, behar delako. Espazio hau ere orekatu eta... Ni animatuko nintzateke, baina eske kakati hutsa naiz. Beldurrezkoak... Hori esan behar, hori ere bai, gai honen inguruan, ez? Beldurrezkoen inguruan izan da, jendeari akaso atzera egingo dio gai hauerak. Beti esaten dugu, beldurraren gaia oso zentzu zabalean jarri dugula. Partida asko daude, gehienak oso bestelakoa direla, ez? Naiz eta beldurra edo tono bat sartu, rolera jolastera gatoz, ondo pasatzera, eta ondo pasako dugu, ez dugu beldurra pasako. Rol joko batean egingo duguna da, beldurrezko historia kontatu, baina ez gode inor gaizki pasatzeko hemen, ez? Eta, de hecho, hori partida batzuk erabat fantasiazkoa dira, beldurraren gaia oso txikia da horietan. Nei, grazia egin dit, partidatako bat begiratzen ari nintzen, BBK ezain live, eta ikusi dut jartzen zuela. Violentzia, eta parentesi artean, bai, baina pixka bat bakarrik. Bueno, ez dago gaizki horrela, tantutxo bat bai, baina ez gehiegi. Bai, hori beti gustatzen zaigu, partida bakoitzean argi adieraztea, ze elementu egon daitezken, norbaiti atzera bota dezakenak, ez? Baina, oso modu laitean izango da, ez? Egia da, beti ez ezagunekin jolastean, kontu pixkat ibili behar da, rol partidak lagunen artean direnean jendea ezagutzen duzu, eta jakin dezakezu noraino jun daiteken, eta improvisatua denez ez dakizu zer gertatuko den, ez? Orduan, ez ezagunekin beti kontu gehiagorekin ibiltzen gara, eta ez gera sartzen oso gai zailetan edo mingarriak izan daitezen gaietan, precisamente horregatik. Baina, beti aipamen bat egiten dugu bazpare. Gero, erreta ditudan beste izan da, partida bakoitzaren sinopsia eta jarri dituzue egunean daude kontsultagai. Gero, segurtasun neurriak ere jartzen direla rol jokoetan. Bai, arrazoi berdinaren gatik, badaude segurtasun moduik, zuk ez dakizu inoiz partida norantza jun daiteken, eta jokalariei nola afektatuko dien, ez? Partidan zehar gertatzen diren gauzak, eta gai oso light batean sartuta, baina imagina dezagun jokalarietako bat erretzeari uzten ari zaiola. Batean, ez dakigu zerratik, baina historian erretzailea den personaje bat tokatzen bazaio eta gaizki pasatzen ari bada gai horregatik, beti horrelako aipamen bereziak egiten ditugu partidaren aurretik, ez? Zure pertsonaiak hola baldin bada, baina zu ez bazaude eroso, hori kenduko dugu, ez? Eta horregatik, isa txartela esaten den zea badago, edozein momentutan partidan zehar
deseroso egin arazten zaituen edo jartzen zaituen zerbait baldin badagozuk isa bat egin dezakezu eskuekin edo esan de aizu hau ez dakat honekin ibiltzeko gogorik eta bueno, partidatik kendu dezakegu hori ez dago arazorik eta denok ondo egon gaitezen, ez? Horregatik batez ere dira holako gauzak egiten dira ez ezagunekin jokatzen direnean, bueno, inor ez dugu aurrean daukaguna ezagutzen, ez dakigu nola reakzionatuko duen momentu konkretu batean eta claro, partida erabat imprevisiblea denez, horregatik. Beldurrola esan dugu ostegunetik igandera, beldurra eta fantasia nolabait ere hartatzen nagusi, baina gai sozialak ere eta oso gaurkotasuneko gaia den bat ere landuko duzue ostiralean jolas bidez, ez? Eta horrek ere pixka bat harridura edo sortzen du, ez? Pasabidea izenarekin jarri duzuen jokoa, Bidasoako muga zeharkatu nahi duten migranteen inguruan edo horren bueltan sortutakoa. Horrelako gai konplexu bat, jolas bihurtzeak ere badu berea. Hori erronka bada, ja nire erronka pertsona da, nik proposatu dudan partida bada, hori. Iruditzen zait, niri rolak parreak botatzeko ere balio duela, baina gaur egun puri-purian dauden gai serioak ere jorratzeko ere balio izan dezakela. Eta beti ikuspuntu ludiko batekin, baina ez dut uste rol jokoa terapia egiteko gauza denik, baina bai gaur egun gure gizartean dauden gai konkreto batzoi buruz hitz egin dezakegula, eta beldur tonoa emanez eta genero zea emanez, gai hori buruz hitz egin daiteke, eta, bueno, kasu hontan partida hau bai da omenaldi bat, Bidasoako muga zeharkatzen hil diren migrantei omenaldi bada. Eta iruditzen zait, kontu handiz jokatu behar den partida bat dela, ez da zaila, ez da erresa gai horri buruz ere brometan ezin gera sartu, komplikatua da, eta erronka personal bada, ea partida hori nola eraman, baina iruditzen zait oso aberasgarria izan daitekela. Ze hori ere bada ez, lehen aipatzen zenuen, jokoen edo partidan parte hartzen duten, partida jokatzen duen bakoitza, personaje baten papera edo rola hartzen duela, baina azkenean, personaje horrek egiten duena, norberaren erabakia, eta horrelako gai batean, horrelako gai batek danok ukitzen gaitu. Bai. Badago fenomeno bat, rol jokoetan gertatzen dena, aztertua dagoena, bleeding deitzen zaio inglesez, ez, odoltzea edo izango zen, eta da, pertsonaiaren sentimenduek eta pertsonaiari gertatzen zaionak zuri pertsonalki afektatzen dizunean, ez? Eragina egiten dizunean. Nere ustez, bi modu oso desberdin dira, ez zait gauza hon bat iruditzen zait ondo separatu behar dugula personajeak gertatzen zaiona eta niri gertatzen zaidana, baina oso gauza polita da hori gertatzen denean ere modu positiboan, ez? Mai guztia unkitzen denean zerbait gertatzen delako, ez? Horrek esan nahi du ja, ludikotik igual, aratago jungarela eta kolektiboki emozio batzuk sentitzera iritsi garela partidan zehar, ez? Aipatu dugu baita ere, beldur eta fantasiaren astearen barruan 32. astearen testu inguruan antolatu duzuela, ekitaldi horrekin bat egitean eta elkar lan horretan aritzeak zuen gana ere, zuen ekitaldiarekiko irismen gehiago lortzea ahalbidetzen dizue? Bai, helburua batez ere hori izan da, ez? Bueno, gehi baneukala jardunaldi batzuk egiteko asmoa, baina, koskoz jo genien atea hor beldurrezko astearen antolatzaileei, ea haien egitarauaren barne sartu gintezken, alboko egitarau bezala edo ekimen bezala, eta haiek oso pozik hartu zuten, ez? Azkenean ere, Donostiako beldurrezko zinemaldiak ere euskerari bultzada gehiago egitea, nire ustez ona da, festivalarentzat, eta beldurrola euskeraz izan da ere, haientzako gauza interesgarria da. Hemen entzule gehitu dute gauza bat, eneko hartzak dio, bleedinga deitzen zaio gehiago partidatik ateratzen zarenean, sentimendu horiekin jarraitzea. Alegia, partidak ajea uzten du. Uz dezake. Ajea emozionala, ez? Bai, ez. Hori da, horretik esaten nuen modu negatibo batean, ez? Badago, ez dakit nola ditzen dioten, baina positiboan bai da nola baiteko identifikazio bat personajearekiko eta modu positiboan, ez? Baina bleedinga normalean
negatiboki hartzen da horregatik. Parte hartzeren inguruan, aipatu duzu, oraindik ere izen emateak zabali daudela, badirela lekuak, euskaraz egindako partidak izaki, euskaldun publikoari lotuta izango da. Ez dakit, Euskal Herri osotik erakartzen dituzue parte hartzaileak edo geografikoki nola banatzen da? Hombre, imaginatzen dut, gehien bat, Donostia aldeako parte hartzaileak direla, badakigu, Euskal Herriko beste puntetatik, asteburuan bai badatozela batzuk, larun batean eta igandean, baina bai, egia da ere, iparraldetik falta zaigula jendea. Jende gutxi ezagutzen dugu iparraldean rolean ibiltzen dena. Iraultzan da biltza, bidasoaren bestaldean, eta egia esan aitzakia badute, baina tira, zuberuatik, Baxen Aparrotik, edota Lapurditik, baten bate animatzen bazarete, oraindik garaizarete, rolariok .eusen sartzeko, ze bidasoak banatzen gaitu, baina hizkuntzak batzen gaitu eta rolarioken parte hartzeko euskeraz jakitearekin eta irudimena izatearekin edo gogoa izatearekin nahikoa badugu behintzat. Dudari gabe, Pello Gutierrez esandakoa, rolariak.eus /beldurrola atalean webgunean hortxe eman daiteke izena, ez dakit, entzuten ari den norbait hortxe zalantza edo irrika piztu baldin bazaio, ze esango zenuke, nola gonbidatuko zenuke, nola animatuko zenuke? Beldurri gabe, benetan beldurrolara apuntatzeko. Ondo pasako dugula, oso gauza berezia biziko dugula mai batean, eta lotxarek ez izateko. Oso jenden majoa elkartuko gera bertan, eta ondo pasako dugula. Pello Gutierrez, beldurrolako antolatzailea, mila esker gaurkoan bigarren kafera hurbiltzagatik eta den ondo joan dadila. Eskerrik asko, zuei. He puesto la tele, haría un partido y de mierda marcado un gol realmente increíble. Me he puesto triste un momento justo antes de irme. Los bares de siempre me quedaba contigo y no hacía nada de frío. He estado con Erika hasta las 6 y nos hemos metido 4 millones de rayas. He vuelto a pensar en que hasta que he llegado a casa y ya no he podido dormir como siempre me pasa. Naiz irratian, bigarren kafea. Keep calm and bigarren kafea. Dena ez izuegu kontatuko, baina nik proposatu diot hemen lankidea izue kantutxoa jarriko dugu pixat erritmoa jaisteko, programa nahiko bizidoa eta astoratu gaituzte batzuk eta bestek eta goiurik esan dit. Sartu, venga, guazen. Egia galdera asko ditut urrengo kolaboratzailearen zat, eta, karo, minutuak behar ditut. Ados. All the vibes not fair. Don't worry man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Duela ia urtebete, urriaren 28an, Facebook Connect 2021 konferentziaren baitan, Mark Zuckerberg konpainiako sortzaile, presidente eta zuzendari exekutiboak estrategiari bire baten batea erabaki zuen, metaversoaren aldeko apusto argi uzteko. Horrela, Facebook, WhatsApp eta
Instagram batzen dituen enpresak Meta izen hartu zuen. Take it easy, follow, step by step, step by step. Aste honetan bertan, beste ekitaldi bat antolatu dute. Meta Quest Pro errealitatea areagotuko betaurrekoak eta Horizon Worlds bideojokoan oinarrituta. Bideojokoa deitu badakioke. Baina, zer gertatu da? Metaren langileek diotenaren arabera oso jende gutxi sartu dela Horizon Worlds mundu virtualean. Hala ere, eta datuak nahiko kaskarrak izan arren, geroz eta enpresa gehiago batu dira metabertsoaren mundura. Potoloetatik hasita, Google edo Microsoft, bideojokoetan espezializatzen direnetara, Roblox, Epic Games edo Decentraland, baina baita Gucci, Louis Vuitton, Nike, H&M, Coca-Cola... Beraz, jende gutxik erabiltzen badu. Eta datuak kaskarrak badira, ze demontre gertatzen da Unai Elordi Hidalgo metabertso, bideojoko eta mundu virtual honekin. Hoi da galdera, Eta eskojonatik, baina gutila. Eskojonatzen nahi zeo, hendikan galdera berdine aki jarraitzet, metabertsoa zertarako. Edo lengo azten esaten nuen bezala, metabertsoan gaude edo metabertsorakoa. Ez horako galdera filosofiko asko gustatzen zaizkit. A ber, nik uste, hau dena dijoala asoziatuta tendentzia batekin, ez? Batek ematen du lehenengo pausoa eta beste guztiak atzeti dijoazte, bada espada, agian, horrelako boom bat ateratzen dalako, eta azkenen nahi burura etortzen zaiten gauza bakarra dela, ikusten dela monetizazio aukera oso on bat, eta enpresa handiak diru ikusten dutenean, horra tiratzea dutela. Salduko dizuena beste gauza bat izango da, gizartearentzat oso ona izango dela, eta bar, baina azkenen konsumoa sustatzeko beste teknika bat besteik ez da. Hau da, lehenguazten aipatu genuen, eta pixkat edukia freskatzearen, metabertsoak azken finean, sare sozialak bezala direla ez, existitzen direla, asko eta zuk erabakitzen dezula zein erabili, baina ez dagoela bat orokorra eta metabertsoarekin berdina gertatzen da, ez? Enpresa bakoitzak du bere metabertsoa, baina oso zaila da metabertsio orokor unibertsalizatu bat egotea, ez? Claro, eski hor sartzen dira bi kontzeptu hitz zituenak, metak eta holako jende filosofoak esatitunak, ez? Hau da, zuk avatar bat balima daukezu mundu virtual batean eta avatar horri mantendu behar badezu beti, beste metabertso edo beste plataformatara sartzeanen, nola mantenduko da zure figura hori? Hori dana estandarizatzea oso zaila da zen, enpresa bakoitzak bere interesa dauke. Kontua, oraintxe bertan, zan genezak daude, puntu metabertso batzuk, ez dago ni metabertsora noa eta metabertso horretatik beste metabertsotara noa, oain da, sartzen naiz metabertso konkretu baten edo beste baten, azkenen diela joku batzu bezala nun aukera batu dauzkazun, baina salte dizuena da dena egin dezakezu, edo ez. Esan dut, metabertso horrek ematizun kapazitatearen arabera, ez? Zer batzuk, nik esan dut, joku mundua oso garatuta da. Eta hori da oso ondo. Eta itituta gauza batzuk, zoragarri dienak eta super hiperrealistak, baina dira enpresa konkretu batzuk horretan oso onak dienak. Baina metabertsoa sortu nahi bali mazu, grafikoiek ezin dute horren potenteak izan. Eta famatuenak iten nahi dianak, normalizaten dira, espekulatu iten duten metabertsoiek. Hau da, diru fluktuazioa da ondo horietan. Eta zuk esan duzun bezala, ez da metabertsoa sortzen dula Nikek da, sandbox bezalako metabertso baten, lurrak erosten dizkia, super fuertea. Ni horrek flipatu iten. Lurrak erosi. Nun. Hori da, zer erosten da? Nori badakio enpresa esan duzun hoiei, baina zer? Entzuliak nola baitu lertzeko ez da egit analogia honek balioko luke, baina gaur egun webgune bat kokatzeko, alojamendua erosten da bezala, hostina edo espazio, espazio virtuala dituko diogu, ez da izen bat gigetako alojamendu hori. Bueno, antzeko zerbait izango litzateke, baina are virtualago oraindik. Hori da, bai. Bueno, gero horrek beharko du bere espazioa. Espazio bat dauka. Hau da, toki horretan pixel horiek garrantzia bat daukate. Baina toki hori eroitze balima da, dena berarekin doa. Hau da, oso volatil bezala ikusten eta hau da. Kriston dirutzak ordaintze dira, bideojoku horretan, ez? Porque azkenan ez da bideojoku bat azkenen. Bideojoku horretako zati horretan Nikek utzi ditu. Ez dakit, flipatzen ez, imaginatu. Ez dakit, 1.000 euro bere denda eukitzeagatik metabertso horretan, bai? Eta oaingoz,
Zen diz esaten, ni hili naizen, metaverso guztietan bakarrik aldezu paseatu. Claro, kontua da, momenturen bat... Bida ze polita, bida ze... Eta Ze esaten zu, osasuntsua, baina ez? paseatzen nahizeala. Mhm. Osea, paseatzen virtualki. Virtualki. Hori, betaurrekoekin edo... Betaurrekoekin, virtualki, baina zuk Noski. pantalla batera bali ezakizu. Baina, gara, gero Mark Zuckerberg esateu. Eske, pertsonak ez gaude inda pantaiak irakurtzeko. Ta zer da VR bat. Bi pantalla, bi begitan. Osea, ez dut ulertze, osea, ulertzen dut imersiboa izan daitekela, ze begitan dauzkezu, eta baina azkenen pantaiak izaten jarraitzeute. Orduan, eta hortik ni joa pixkaterago, nik ustetena da, eta hau da beste flipada maksimoan, errealitate mistoak triunfatezkiotan triunfatuko luke da. Hau da, Google Glass eta horrelako ezagutzen dituzte olako lente bat, ez dakit, Son Goku edo Dragoi Bola gustatzen zegoen hori, pipi, hola itezun, bazuken hola. Bai, eta arerioaren indarra. Bai. Hoi da, arerioaren indarra esatezuna, estilo horretako zerbait ikuko dela, azkenen dela beste metodologia bat informaziora iristeko. Eta jazta. Baina, hau, guain dela urte batzuk hasi izan zabaltzen eta erabiliko genitula betaurrekoak Google Glasses atea zan, guain dela behatzi... 2016, uste. Claro, guain dela 6 zenbat urte. 6. Guain dela 6 urte. Gehiago ere bai, nik uste dute. Bai. Bueno, baina igual dio asko, bai. Guain dela 6 urte, eta gehatu zan hoi, ez ere zean. Eta orain, eski iruditzen zait, ari dira berdina saltzen, ez tegit, beste... Beste lazo batekin. Bueno, entzulea pixkat kokatzearen, eta entzule ez teknologikoa esango dut, alegia, ni bezala xe pixkat galduta da bilen hori, zehango da jendean zuten asko kontrolatzen duna, eta dena oso ondo jarraitzen duna. Orain txeun nahi elordik aipatzen digun, bueno, pixel erosketa hori, alegia, denda batek, Louis Vuittonek eros dezake, ez dakizen metaversoan espazio bat, diru asko ordaindu, ustez horrek potentzial bat duelako, alegia, espero dutelako, hemen di denbora batera, jende asko ibiliko dela metaverso horretan. Eta pixkat paralelismo egin da, eta ez da lako tontakeria, hau da, merkatalgune batera, igandean, euripean, umeekin joaten den, bueno, umeekin edo umegabe, joaten den horrek, autu hori egiten duen bezalaxe bertara joan, eta norbaitek ordaindu duan fizikoki denda bate eukitzeko, sartuko da metaverso batean, alegia webgune batean, edo joku batean, Fortniten sartu liteken bezala, Fortnite o Fortnite? Fortnite uste zatela, sartu, eta Fortniten kontzertuak dauden bezalaxe, edo Fortniten artistek euren single edo bideoklipak estreinatzen dituzten bezalaxe, eta estreinu hori da, plataforma horren barruan gertatzen den esperientzia inmersibo hori, gerta daitekela norbaitek. Louis Vuittonek saltzea, hemen digurte datutara, beste gauza da uste dugun hori gertatuko den ala ez, baina potentzialtasuna hor dago. Metaverso horretan, gauzak ondo egina balin badaude, jende asko batera sar daiteke, Louis Vuittonek diru asko ordaindu du pixel horrengatik edo espaziotxo horrengatik, baina espaziotxo fisiko horretan, nun, Bilboko Gran Bian, 50 pertsona baino gehiago, ezingo luketen sartu, eta hor pertsona batzu dauden lanean, virtualki milioik egon litezke, momentu berean, gutxo erabera, edo milaka, bueno, mugat izango du, horrek ere, hori da, erabiltzaien mugak izango dira, erosteko. Eta gaur egun dena virtuala da, ordainketa pasarelak virtualak dira, zure Fortniteko, edo zure, ez dakit, Herribera metaversoan sartu, eta bertan, erregistroarekin batera izango duzu dagoeneko zure bisa txartela, edo, ez dakit, bisa txartela akasoia kontzeptu zaharkitua geratuko da, zure kobro sistema, zure tokena, zure tokena, edo, Ethereum kartela, eta erosiko duzu Louis Vuittonen diruzat balidun poltsua. Hoxe, oantxe esan duzu. Hori da uste dut pixkat potentzialtasuna. Gero hau gertatuko den, ez den gertatuko, ze puntutaraino arrakasta izango duen, hori da zalantzan nik jartzen ari garena. visualizazio puntu bat emateagatik, ez dakit mundu guztia jolastu un Sims jokua, baina izango zen Sims bat, ez? Eta inigoek esan duen zela, etxe bat erosial izango dezu, ez? Zure espazio virtual hori okiko dezu, metaverso horretan, gogoratu, hortik, osea, hori pikutara bada, zure pikutara zoazela, orduan descentralizazio rollito hori pixka bat ahazten joan behar du, porque asko saltzen dute, ez? Eta askotan nahi ematen diten sensazioa da, hau bultzatu nahi dela. Eta nire ustez, teknologia, joku teknologia oso garatuta dago, eta benetan adiktiba joku kite dituzte, eta benetan interesgarri dira denboratxoa pasatzeko. Nik nire kasuan ikusten dutena generazio aldaketa, ni pixka zartzen nahi naiz, berrogeitik gertu gonago, hori nahi naiz notatzen zeta generazio horretan, ez? Beste tendentzia batzuk eta beste konsumo era batzu daudela, eta bazakit gigante teknologiko hauek oso ondo ikusten dituztela. Holako gauzak orduan ondo aprobetxatzen dituztela. Eta nire ustez, eta
tormenta perfecta esplikatuket. Streamerrak oantxe dia munduan dauden influencerak, ez? Bai. Eta kriston boterea daukete. Eta zu jendea muitzeko boterea balima daukezu, masak muitzeko diru pila bat generatzen duzu, bai? Orduan, streamer euskalduna balin bazara, ez hainbeste, baina tira. Bai, berezegia da, Osa, nik ez da streamerrekin sartu nahi duela ez daitela, esan daitena, azkenen bihurtzen da, daude komunikadore batzuk oso onak dira komunikatzen, beraien erruz batutan joku batzuk erosi izan ditut nik, pentsa ez. Fomentatu ingo dute, ze beraientzako ere bai monetizazio estrategia oso garrantzitsua da, osea, hemen denbora guztian diruan pentsatzen da. Eta jarriko izuet, ondaiz ikusten metabertsoi buruzko bideok, zeia buruk esplotatu inbertzian da entuten nun, entute ditut batzutan gaizki esaten dien gauza batzuk, ez esatizu. Eske, beste ordenadore bat erosi beharko zu, porque ja ez dizue funtzionatuko zuk erabiltze dituzun gauzak, kasko batzuk erosi beharko dituzu, ze zure ordenadore baino potentegoa izango da, hori gezurra da. Hori da gezurra. Osea, kasko baten ezin dezu sartu, ordenadore handi batek dauken potentzia berdina, imposible da, fizikoki orduan. IMX bat, ARM bat sartu behar bonina dezu hor, oso optimizatuta behar du. Beste gauza bada, konektibidadea behar dezula. Hau da, kriston internet azkarra beharko dugu. Eta oraingoz, Espainiko estatu interneta flojillo biltzen da, orduan, hori izango da impedimentu bat. Eta gero gaitasun komputazionala da. Hortaran indoan, gaitasun komputazionalaren. Inigoren esaldi guztokoena. Lord Droger, nola esan behar du? Lord Droger. Una izuba izarela influenza radio. Beha bai dara, hostia. Aitzai da, entzuten? Bai, bueno, pentsatzen dut, bai. Eta ikusten. Hemen dako, ikusten. Unai, internetaren aipatu duzu, nik gauzat esan behar dizut. Espainiar estatuan eta Frantziar estatuan interneta ez da munduko honena izango. Baina badator Alemaniako kuñita. Ez baina, Europan goruntzua zen einean, okerragoa da. Zigertatu da boskearekin. Leyenda urbana hori, bueno, leyenda urbana, ez dakit, New Yorkeko Mont Sinaiko mediku batek operatu zintzakela zure etxe ondoko edo herri txikiko ospitalan zinela boskeari esker. Claro, bai. Ez hau ere izan zan. Bakin duen dina ezun joan. Bueno, de hecho, nik ere ez dakit noa eten jun, baino. New Yorken honitzen da, ikusi oso azkartzi joala interneta, konparatuta boskeakin, hemen konparatuta hau da. Hau da, bosgea da protokolo bat. Nun, ez dakit, gehiagi, baina nire dakiten nago. Goiuri kuñita, Alemaniko bosgea doa, hemen goirugea baino motelago. Parentesia itxita, jarraitu elerri. Gaiu gehiago konektatu daitezke sare berdinera. Orduan, gaiu gehiago konektatu aldituzunean, IoT struktureiak hobeto gestionatu ditazkezu eta sarea hobeto gestionatzen dezu. Hori bakarri da. Protokolo aldaketa bada, oso ondo dator, baina bosge hitzak ez du esan nahi toki guztietan da abiadura berdinokiko donik. Hori ez da hola, ze bestela, guk hemen gigabat euki eta estatu batutan dauzkaten konexioak berdinak izango ziren. Eta hori ezin izkoa da, osea, dijoa, antenen arabera, eta hau gehiago utziko nien elektronikoei eta telekoei, ze ni ontan den zehazten. Nik ulertzetena, bosge azkenen da, streamiatzen dezuna hau da, zuk bali madaukezu, plaka bat, bakarri darna gai renderizatzeko iristen zaiona, bakarrik, zuk jaso behar duzu ja eginda. Osea, denbora guzi interakzioak izan behar du zerbitzari batekin, ze bestela ez dago ezun nahikoa gaitasuna. Ez dakit ezagutzen dezuen Google Stadia, atera zutela horrelako bideojoku sistema bat, nun zu bakarrik ikusten duen pantaila eta berak zuregatik kasi hartzezun erabakia zukera hartu baino lehenago. Epa. Latentzia hori ez eukitzeko. Nik batzutan beharko nuke hori bizitzan. Nola izena du horrek, Google? Stadia. Stadia. Baina uste ja itxin dutela. Osea, frakaso bat izan. Baina nola idazten da hori? STAdia, uste, bai? Zea raro. Kontua da, hor da onarazoa da, sarearen latentzia ondigoa da, jokuaren frekuentzia refreskoa baino. Orduan beti berandu zoaz. Eta berandu zoaz, bueno, batez ere Lord Drau bezalako streamerak eta jolazte dutenen, hori kriston puta da. Orduan, horregatik aterazen guele, baina ustez bastante frakosiz. Osea, izango zen, Cloudean jolastea bezala. Da hortik jungo da gutxi gora bera. Nire ustetan, Niri ies egiten dit. Ze... Trenak berandu iristentzialako latentziagatik. Bai, baina Second Life 2003koa da. Bai. Osea, 2003koa. Eta gaude... Eta grafikazok dauzke 2003koa izateko. Eta 2022 gaude, hitzeiten Second Lifeen antza daukan zerbaitetaz, eta Mark Zuckerberg dago, 10.000 milioi euro gastatzen azkeneko urtean, oidelako, beha daolako, sartu zaiolako burun, oidala etorkizuna, eta nik pentsatzen dut, hainbeste enpresa ikusten ditut, hainbesteko dirutza gastatzen eta inbertitzen honetan esaten detela. Vale, balago beste meloi bat hemen eta da espekulazioarena, ez? Eta gero,
gailu berriak saltzea, hau da, mobilak zarkituta geldituko, ja, laizter, superfuerte da, esatea, baina, egia da, urrengoa eman nahi duten, informazioarak zeitzeko urrengoa eman nahi duten pausoa da, beste gailu batzuk erostea, eta mundu guztiak erostea. Beraz, orain, 800 euro ez dituzu gastatuko betaurreko batzutan, baina lehen horretzen pentsatuko 1.000 euro utziko zenituna mobil baten. Egia da, bai. Orduan bereik ikuste duten monetizazio aukera bat generalean denak sartuko ditula. Eta hor sartzen da neuromarketinga, adibidez, Lord Draugek asko dakina, holako gauzetaz, así que honen baten etorri nahi bali. Noiz etorrikoa Lord Draug neuromarketingari buruz hitz egitea? Asko daki, Lord Draug, hor zaude, esan, hitz egin, zu jarraitu Lordi baino. Itzartean Lord Draug erantzte. YouTubeko bideo askotan ikusten dutena, bilatze dutela jendean nolabait aztoratzea, espresio fazial oso exageratuak edo, esatea, eske, tipo batek behin lortuzun NFT bat saltzea $1.000.000 gatik. Hori txikitan dezate genuen, eske nire lehen guzuk ezak izegiteu. Nire lehen guzuk futbolen 1000 tokeite ditu. Hoi da, adibidez, ez? Bada, berdina, baina, klaro, eskalatzen nahi izanak kriston pila da, bazumela benizkezu 3 milioi suskriptore, hori ez dezuta, mundu guzti pentsateu, munduko listona dala, eta zeteu, nike bai, da probatu ingoet. Eta hori nahi, beldur gehien amateitena, eta igual guen, izango nahizelako, ez dakit baina. Baina, jende gaztea, batez ere, hoa indikan, ez dakit, igual bere sistema kritikoa edo burun dauken ideia horiek ez dauzkela guzti finkatuta, kontu zibili beharko zela, ze interneten gertatzen gauza asko ez daude hain kontrolatuta. Horun regulazioak egon barkoia eta poliki egun barkoa. Aukera bada mundu horretan sartzea, ez dakit, ni ikusten nahi nintzen bezala, ez dakit, Willy Rex eta ibiltzen da bezala ikusten ez, batzutan nahiko esklusibok izaten diez, adibidez Horizon World Facebookekoa, ez da inor sartzen esklusiboa dalako, osea, zuk ezin ez du sartu, izan barte enpresa bat. Orduan, zer? Jazta, beta version dago eta probatu nahi du. Microsoften nahi dituin bere horrelako aula virtualak jendea avatar baten bitartez, fizikoki ongo bazan bezala eta idazteun bitartean, ikusteko jendeak arbelan nola iteun eta gestuk eta dena hartzeko. Ondo da, ez dakit ikusiko dugu, baina bizitza ez dakit zemat aldatuko dugun honek egia esan. Osea, lana zenentzako nahi zuen. Osea, ze sistema, eta berriro filosofeatzea voltatzen nahi, baina esan nahi. Ikusten nahi geha, YouTubeen lan egiten dutenak, Uber lan egiten dutenak, holako giganteen menpe daudenak, dauzkaten eskubideak ez direla horren honak. Edo izan martzea autonomoa, edo izan martzea ez, eta pixkat esku garbitze interesgarri badala. Metabertsuan lana egin nahi dezu zenentzako. Osa, bestela esan gozen, nik alen egiten lana. Ez? Eta esan gozen, nik bai. Osa, ez dakit, batzutan, horrek bai generatzitela olako, kezka edo... Bai, zalantzak, eta hausnartu beharreko da. Bide batez nik aipatuko dizuet, nahiko eszeptikoa naizela metabertsoaren asunto honekin, eta agian da oraindik guztiz ez dudalako ulertzen, baina bitartean, zen oizu baitu ulertuko dut, bitartean gure entzulei gomendatu nahi diet gaurtik aurrera Sims 4 jokoa doainik dela. Orain arte erosikin behartzen, baina gaurtik aurrera urriak 18tik aurrera Sims 4 bideojokoa jarri dute, EA Gamesek jarri du doainik jendeak deskargatu eta jolastu alizateko. Beraz, metabertsoa ez balin baduzu elertzen, baino mundu virtual bat eduki nahi balin baduzue. Zure pertsonaiak sortzen dituzun, eta nahi dituzun, ez dakit, jertxe eta soineko eta zapata guztiak jartza daukazun, ordaindu gabe, hala, hortxe daukazue Sims 4. Ez que gero adibidez, nik esaten dut, eukiko dituzu zure itemak erabiltzeko, hau da, digitalan, joku horretan erabilitzazkizun, ezpata bat aukiko duzu, eta igual 3 pertsona bakarrik aukiko zue. Eta? Osea, eta zer? Osea, esan nahi, osea, ez naiz iristen hori ikuste, baina ikustet gehiagi, osea, esan nahi, igual beste jende batek, hori interesgarri ikusiko zuen, nahi ez di gehiagi aportatzen. Nik ulertzen dut bideojokoen ikuspuntu batetik, ez? Adibidez, nik mugikorrean badaukat aplikazio bat, dala Heyday izena du, eta da baserri bat. Eta ordu nik daukat baserria, eta dauzkat lagunak, nire kuadriakoak eta ingurukoak jolasa daukatenak mugikorrean, eta euren baserria daukatenak, eta hor aritzen gara. Eta batzuetan, pixkat blokatuta geratzen naiz, adibidez, ez dakit, txerrientzako pentsugabe geratu naiz. Eta hor jokoak orduan abisatzen dit 3 euro sartzen badituzu. Hori da, 5 pentsu poltsa emango dizkuzut 3 euroren truke.
Eta, karo, nik ez dut benetako dirurik sartu nahi, zen, da, denbora pasa bat, hemen mugikorrean dudana, eta ez dut nire dirua horrela gastatu nahi. Baina ulertzen dut, jendea engantzatzen denean, jokoan aurrera egiteko, jokoak eskaintzen balin badizu, benetako dirua sartuta, ez dakit urrengo mailara igo zaitezkela, ulertzen dut jendeak hori egitea, eta orduan beraz, metabertsioko kontzeptu hori ez zait hain arrotza egiten. Ez, baina orainik aurrera pauso gehiago eman dute, hoi adibidez, iten da, ez? Jokun bertan erosketak inditzazkizula diru errealakin, ez? Gero da beste batzuk, kontzeptu berri batzuk. Ez dia horren berri bat netzako bai. Esan da, play to earn, dela, jolastu dirua irabazteko, diru hori izango da joku horren dirua, ez diru fisikoa, edo aldatu ahal izango dezu dirua, zure diru fisikoa diru horrengatik, eta alderantziz bai, eta batzutan hori asoziatzea pay to earnera. Hau da, zu joku batean sartzen zea dirua irabazi nahi izateko, denbora pila dedikatzen duzu joku hortan egotea, baina beti zu baino nivel gehiago ukiko duten pertsona haiek diru gehiago irabazteko aukera izango dute. Horren zertan bihurtu daiteke hoi, eta nijo hainez juzgatzea, estafa piramidal baten. Bum. Baina, egia. A ber, gehiagi sartu ez dena hau fregatu nahiko interesantea da. Baina tendentzia hori da. Eta ez ditut ordu gehiagi pasatu gauza bek ikusten, baina entzun iten den ere ingurun, eske joku hontan jolasten dut, Axie Infinitin jolasten dut, ez dakizia, Zentralanen jolasten dut, eta dirua irabazten dut. Ez zenbat denbora gastatu duzu diru hori. Igual lortu duzu kriston dirutza, edo igual erosi duzu NFT bat eta kristona. Nire inguruan normalen izaten da, ez diot kontenido gehiagirik ikusten, ez ikusten diru... Ja, mamia ez dauka horrek. Bai, ez dakit bikoinakin pasatzen bezala, ez? Ez dakizunek, etxe bat erosizun bikoinakin. Nik ez zauten nion bikoinakin erosizun. Egia da, txampon virtualarekin zerbait kontatzen dizun orok, kontatzen dizula arrakastatik. Baina estadistikak hor daude. Txamponen ostilazioek diote, arrakasta kontatzen dizun bakoitzeko, ez da izik ez dioten. Beste batek, porrota kontatu beharko lizukela. Edo akaso gehiago porrota arrakasta baino, edo arrakasta asko erlatibizatu beharko litzatekela, ze kasu batzutan, zertxo baite azira. Hoaiko batzen naiz, 2008 baten, hasi ginen bitcoina eta buruz hitzeiten esan duen, sartuko ditu €200 Coinbase. Desastre bat izan, zer izan bitcoina, ez dakite, uneko 70 edola, netzako izan desastre bat, bai, porque azkenen €200 guzti dituzu, eta listo ez, baina ez ez, azkenen €70, €80 edo, egun baten bai, beste nez, superatento ibili barezu, zema denbora nahi duzu dedikatu horri. Diruak estable izan, ez dakit, jendek baloratuko bizitza estable batuk itzea, ez? Ordan hau dena, ez dakit, erokeri bat iruditzen, interesgarri iruditzen zait aurrea ingola. Ze leheno adibidez jendeak ezun sinisten jokuen industrian eta kriston moterea hartzen nahi da. Orduan, ni naiz hau sartzen esatea, ez? Eske metaversoa, igual ez da irudikatuko hain irudikatzen bezala. Hori igual ez. Ez baina gure bizitzetan sartuko dela ziur nago. Sartuko dugu, igual bakoitzako Oculus batukiko dugu, edo betorreko horietako batzuk, edo... Ikusiko dugu. Aizue, metabertsoa aurrera eta metabertsoa atzera, gu oraindik meten eta bertsoen zalegoak gara, naiz eta hau Juan Ignacio Artxogaren txiste bat izan. Ez, belar metarik ez. Eta esan dakoa, agurtzeko ordua iristen ari zaigula, saio intensoa. Ona. Hemen batio asko mugitzen aritu gara, etapa guztian zehar. Hori da, denbora luzean batio asko. Denbora luzean batio asko. Julen Goikotxe Arbegozo, ondo bidean datorren aste artera arte. Hori da, ondo izan. Goiure zeizaren, zu bihar arte. Bihar arte. Elordi, eta zu metabertsoan ikusiko zaitu laizter. Bai, dok, kaina bat hartzen. Kaina bat hartu daiteken metabertsoan, zaila. Nahiago, bizitza erreal. Zaindu etxekoak ere, itatxo. Bai. Gu bagoaz arratsaleko 6etan, hortxe izango dugu lekukoa, Ariako lankiden eskutik, eta bitartean, Iko Kuiaguaren Monte Guayakan honekin agurtuko dugu gorko, bigarren kafea hemen naiz irratian, jarraitu hor uinen bestaldean.
Keep calm and bigarren kafea.